Kaixo lagunok, gaizka naiz, eta ahoz-aho ekimenarekin bat eginez, nik ere ipuin bat kontatuko dizuet. Izenburua, sentimendu eta emozioak izkutaketan jolastu zirenean. Kontatzen dute, duela asko, gizakia gizaki izan aurretik ere, lurreko toki sekretu batean elkartu zirela, mundu osoko sentimendu eta emozio guztiak. Asperdurak, 3. aldiz arrausi egin zuenerako, zoramenak beti bezain zoro proposatu zuen. Aizue lagunok, eta izkutaketan jolasten bagara, jakin minak, jakin nahi izan zuen. Eta galdetu zuen, barkatu, izkutaketan, eta hori nola da? Zoramenak azaldu zuen. Oso erraza da. Begira, zuek guztiak izkutatu egin behar zarete. Eta bitartean nik, 1.000.000 batera arte zenbatuko dut. 1.000.000 batera arte. Eta ondoren zuen bila irtengo naiz. Horrela, sentimendu eta emozio guztiak konbentzitu zituen. Baita nekea, eta baita apatia ere, apatia, sekula santan ez dutenak ezer ere egin nahi. Egiak ordea nahiago izan zuen eskolastu. Zertarako? Azkenerako beti agerian geratzen zen. Koldarkeriak ere ez zuen jolastu. Ez zuen arriskatu nahi. 1, 2, 7, 17, 28, 43, 101, 20.502, 47.502. Horrela zenbatzen zuen zoramenak, zoro. Bitartean, sentimendu eta emozio guztiak izkutatzen joan ziren. Lehena izkutatzen, nagikeri izan zen. Hortik 2 pausutora bota zuen bere burua, harrikoskor baten atzean, izkutatuta zegoelakoan. Eskuzabaltasunari ordea, kostatu zitzaion lekua hartzea. Bai, izan ere, topatzen zuen edozein txoko oso aproposa iruditzen zitzaion bere lagunen batentzako. Askatasuna haize bolada baten barruan sartu zen, eta bertan izkutatu. Eta astura, bere aldetik, astura izkutatutako leku hartan asturik geratu zen. Horrela, gutxinaka sentimendu eta emozio guztiak izkutatzen joan ziren. Baina. Zoramena, 999.997 tik zijoanean, oraindik bazegoen sentimendu bat bere lekua aurkitu bezuena. Eta hura, maitasuna zen. Maitasunak ez zuen bere lekua aurkitzen. Ezekien noan izkutatu, aurkitzen zuen edozein txoko okupatuta zegoelako. Azkenean, landa batera heldu zen, eta La Rosa landare bat ikusi zuen. Eta bertan izkutatzea bururatu zitzaion. 999.999 milioi bat banoa oihugatu zuen zoramenak. Eta bila hasi zen. Lehena agertzen, nagikeria izan zen. Hor ondoan zegoen 2 pausutara, harrikoskorraren ondoan. Zalantza ere segituan topatu zuen. Ezi baten gainean zegoen, eziaren zein aldetan izkutatu ez zekiela. Eta horrela, pixkanaka, sentimendu eta emozio guztiak aurkitu zituen. Baina, ez maitasuna. Maitasuna esen inondik ageri. Maitasuna! Non zaude? Maitasuna! Benga, irten, berandu da! Maitasuna! Baina zer ez? Esen agertzen. Orduak eta orduak eman zituen bila, baina zuen topatzen. Landara heldu zen arte. Eta bertan, La Rosa landaria ikusi zuen. Makil bat hartu, eta zapa! Landarea astindu zuen. Au! Min oihu bat entzun zen. La Rosa landarearen arantzek, maitasunaren begiak zauritu zituzten. Eta maitasuna, bere izkutalekutik irten zen, begiak odoletan, eta erabat itxu. Zoramenak ezekien nola egin barkamena eskatzeko. Eta erregutu egin zion. Barkamena eskatu zion. Eta azkenean erabaki zuen. Nire begiak izango dira hemendik eta betirako zure begiak. Harrezkero, gure munduan izkutaketan jolastu zenez geroztik, lehen aldiz jolastu zenez geroztik, maitasuna itxua dela diote. Eta arekin bidai lagun eta laguntzaile beti daukala
soramena. Eta alabazan, sardadiak alabazan lagunok, eta atera dadila zuen herrietako plazetan. Eta orain bai, musu bana asko zaindu egunotan, eta ez dadila maitasuna sekula falta zuen etxeetan. Eta ipuinak ez daitezela sekulare gelditu. Aio!